Kaixo ikus entzulioi, eta ongi etorri Bizkaiko aulestira. Gaur uztailak 22 egin du. Eta ia, bi urtez Euskal Herritik kanpo egon ondore, parada ukan dut berriz ere arrasiteko Euskara Bentura izeneko espedizio batetan. Gaur bilo honetan, espedizioaren nondik norakoak erakutsiko dizkizuet, eta barrutigan Euskara Bentura nola bizitzen duten partaidek ikusiko duzue. Guazen! Bueno, gaur afaria prestatzea eta jasotzea tokatzen zaigu. Mike, garbitzaile. Irati, garbitzaile. Eta Oier, garbitzaile. Nire bai. Bai. Bueno, eta laranjituak oheratuz gero, gu urdino gelitzen gara, gure bilkura edo bilera egiteko, eguneko etapari errepasu egiteko, komentatu beharrekoak aipatzeko, eta gero bihar emuneko kontuak ere komentatzen hasteko. Oraintxe bukatu gera, eta joan gaitezen ikustera gaurko bilera nola joan den. Kaixo izan, Estamos bilera. Ongi pesatzen duzu bileretan. Segun eguna gaur? Gaur askarra izan da. Askarra, bai. Eta zertaz ez dugu, pixka denetari. Gaurko eguna edo biharko eguna edo zertan zentratu gara? Biharkoan batez ere. Batez ere. Eta Aitor, gure musika hartzaia. Bueno, aurreko urtetan, aurten gutxiago ez da? Aurten gutxiago, aurten kontrola galdu ez eta... Bai, ez daukat bafleren da musika esuna. Ados. Aitor. Gu ezkuz, ki zehatxik, zu zehatxik zuz. Gu ez guz, zu zehatxik zuz. Eta hori zer da? Hori de beste bat eskatzeko eri ondarrun. Ondarrun? Hori de esateko gu ez guzela inoa, eta ia bera taldi ero, bera abezeladixe. Ados? Eta guen, joan gaitezen, xerpa laguntzailen gara. Eta korrikia eta presen eskapatzen nahi mia. Kaixo, Julen, zemuz. Nondik ator? Nondik ator, non guai? Gasteizki. Ez bilan, tino. Eta kontenak gaur, zen muzko egun izan da? Ederra. Zer izan da highlighta momenturik ederrena? Eguneko highlighta? Bai. Dilan hasi denean grabatzen bere YouTuberako. Zirioski. Ez daki, zer egin dugu gaur? Gaur etapa txikia india guez. Ama bi kilometro. Bai. Belaino artean. Ederra, ez da? Matezu pelikula bat. Eta ez taletan ebiliaiz? Oain txibukatu dugu gaueko biera. Ia hiruak dira eta ia gazte guztiak lotan, espero. Goain urdinok bere ala sartu gara eta biharko etaperako prestatzen hasi. Zazpitan esnatuko gara, ia zemuz esnatzea, gozaltzea eta gero etapa. Atxaldean gero ikusiko zer egiten dugun eta gauerako gala berezi bat izango dugu. Beno, ia, bihar arte, aio. Goazen, dale! Egunon! Egunon, Irune! Zemoz! Egunon, Delepe! Egunon, Gila! Egunon! Zein da? Iepa! Egunon, Marte! Iepa dauka etxean kontatuko ez duen sekretua. Zai jo, izan, zen modu zao, nola diapeditu zenuke zurelo balde ahit batez? Zakona! Nola definituko zenuke zure loaldia itpatez? La burregia. La burregia, oh! La burra! Primeran. Oso no hielo. Txarra. Eskase samarra legai, baina aurrekoak esan du. Bueno, baigurtan txompizien! Erra! Ba, hotz pixkat. Hotz
pixka, tip batez. Ja, bueno, Vale? Freskoa. Laburra. Ni baita esan dizu, goxoa. Ba, zer nara. Eta, xerbe maiteok, azaldu pixkete gaurko etapa harako ze gauzartu berdin, ze eraman bat den. Bueno, gaurko etapa izango da, eguraldia ez dakik unola aterako dan. A ber, erakutsu pixkat, zeruden. Ordu, bueno, denerako goaz prest, da goaz prest dañurako, baino goaz prest eurirako. Eta zer dugu Baskari panoraman? Baskari panorama ederra daukagu. Ederra? Sandwichak. Aha, eta? Bi sandwich. Bai. Aurre azpiko geza. Aha. Zue? Eta hori tortilla. Eta etxekoa? Etxekoa, seguro, bai. Etxeko sabak eta... Rondo. Dilan! Kaixo, hemen gaude aulezien zuzenean, grabatzen. Goizeko sortzirak eta ama, bost, zuzentuan, hemen dut gurekin, Dilan, Xerpa! Venga, babinaka, venga! Dilan, me! Bueno, gargoaz! Bat bakarrik, neska! Ipa, itxoiz! Ba, bi! Bai, dale, galdera bat. Zein da Euskal Herriko herririk? Euskalunena. Amar miliatik goizik jo. Ez? Amar miliatik goizik jo. Ez? Donosti. Ez? Ez. Zerra dauk amar miliatik goizik jo. Zaraut. Bergara. Ez? Bergara. Ez? Txikiam. Amar mila biztanetik gora. Azpeitik. Hau bai! Aiden? Azpeitia. Izpero, izan niri begiak. Eroriko naiz? Festival bat denez, bada, jauten duren bat, batzik, gara bugara. Hora, hiero hainitzen dizten kanpetik. No, bueno, oain azken etapa, ezta? Bai. Zer, pena bat. Eta zein gustatu zaizu egien, zein etapa? Nei hause, nei baita. Gaurkoa, bai? Bai. Zer, ba? Ondan zara jaten garenako. Ah, ba. Politian. Bai. Eta ibilbide lasaia, eta gogorra izan. Eta dena... Alda bera. Eta zein izan da gogorrena? Eta gogorrena urbiakoa, bueno, niretzat ezkorrikoa. Gaitzen ezkiak, untxa? Bai. Nur zaitugu? Laia. Laia eta? Laia. Eta Laia. Eta nongo tarrak ziste? Lapurtajak, nizta itzetik, eni usta itzetik. Untxa. Eta Euskal Aventura noiz bukatzen da, beraz? Neoiz. Neoiz. Eta bihar, bueno, biak dira erantzun zuzenak, mira eske. Elu gira, azken elmugara, lekitxora, izuzten? Hola, zer moze etapa? Oso, ederra. Erra, luze, laurra. Perfecto. Erritartekoa, erra, eguraldi ona, temperatura ona, kompainia ez zinio beha. Ordu biak laurden gutxi dira, eta Pascal zen bukatzen agia. Zer moz, Pascalia? Bueno. Zer moz, Pascalia, Janire? Bai. Jan Garria. Aha, te zer izan da? Zer izan da? Bi sandwich, bat tortillana, eta beste jamon de jarrena. Espedizioak zei zentzuta edo aldatu zaitu? Ba, ikusi noan, kontura hona ez, nahiz eta uste nola, asean uste nola, euskera oso presente dukela nire izan, eta presentza hundia zukela euskera ez nola, eta kontura hona ez hemen burbuja baten ibilita, pues euskera presentzia ez ala horre hundia nire izan, eta erdera kada asko botatzen ditula, eta erdera zere asko mintzatzen ditzera lagoen. Eta kontzientzia esiko nagoa hartu dut. Ordu Euskal Aventura, untxea? Ah, bizain, zuena dira. Eta espero ez zenuten zerbait? Zein, bitxikeria, gogu eta... Tortilla. Tortilla, ez zenuten nahi gertzi tortilla, espero. Ados, eta ze, pozgarri izan da sorpresa? Ez. Eta entzun dut orientazioan ere trebeak izan behar zizela. Bai, galdu gira. Ah, galdu zizte. Bai. Hala, ekasi duzun hitz bat edo? En plan... En plan...
Hoy Jorge está era bien con tú. Es. Vale. Super hartzen dute haiena. Kaixo gabe. Kaixo. Zemoz. Ta se ya show su zen. Zeno hako bizipen izan duzu. Bera bada, espero ez zenuten gauza bat edo, aipatzerik izango zenuke? Espero ez nuena, bueno, horrein gutxi lo egitea, hori ez nuen espero, mm-hmm. Eta nuen apurtxu bat gehiago lo egitea. Mm-hmm. Eta pena espero nuen, gogorrak izatea, bai. Baina ambiente oso polita. Bai, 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 bai. Ba? Lide eta ikor. Kontaketa! Bueno, eta gazte gehienak autobus handian joango dira, baina batzuk, zorteun batzuk txikian joango dira, eta bueno, ni horietako bat izango naiz. Eta hemen gidaria, hola, kaixo? Y los chavales de Iscar Aventura, majos? A tope. Osondo, osondo. Beraz, hogei minutu eskazien berriz gure herrira iritsita. Hablesti, hablestira. Baina zer plan? Horren, kampinen da jaso, mochila jaso, eta frontoira. Gaur, ez. Ez. Denbora falta. Eta hemen margolariak. Hola, hola. Hola, hola. Berde, hautatu dut, hortuan. Zendako? Zergatik berde? Bueno, ba, ena un oso ondo moldatzen ikan. Beraz, neuke entzuteko adibidez dila ondo moldatzen dut eta. Oso, megaz. Ostika! Bueno, orain joko batzuk egin ditu. Eta bueno, Izaro, gure urdin bereziari tokatu zaio jolasau edo joko hau kudiatzea. Izaro, laburzurrean zertan datza? Bueno, talde bakoitzak puntu batetik beste batera iritsi behar du, alik eta azkarren, lurra ezin dute ikutu, eta daukaten, hori lortzeko daukaten, baliabide bakarra da, basurako poltsa nahiko handi bat. Ados? La poltsa ekin dugu ikutu gabe, sartzen dira beste agua, eta jaten dira. Irabazi du! Bata bat. Lauiru. Lauiru. Zer rol duen, oi, jo kontan? Hainik, ni sigurante naiz, begiratzen dut ez dut. Eta zentako? Zenta segiran kanpuratu. Ah, eta baduna parada gero berriz esertzeko edo? Ba ez. Ez, ez. Kanpuratuz gero, kanpuratuta. Bai, behar da unki baloiarekin, baina nahi zinezte bea. Ados. Hemen, begira. Ba, ados, konten. Eta Ainhoa? I, kanpuratua? Bai. Bai, eta ze, hasi eran? Ez. Ah, norbait joateko aukera izan duzu? Bai. Ba, ongi. Eta zein irabazten ari da? Gu. Bai. Ba, beste taldeak beste zerbait izan dira, te? Oixe! Zazuek?
Gaixo, gaixo, bueno, espirituaren azkenetariko egunean sartuta, gala prestatzea tokatu zaigu. Eta beharre gure taldean artista batzu badira. Azkenean zer ikon du beraz, Alaia? Lau instrumentu. Aha. Ez, hau txain instrumentu bat daigu. Bueno, bai, ia. Eta pandero. Eta pandero. Beraz bat gutxistua, violina, panderoa, txitxitxisa, eta hotxak. Eta hotxak, eta... Eta bat eria. Gure taldea ez ezik, beste taldeak ere prestatzen abiltza. Eta hemen bat daukagu. Eta talde bat. Ez zarete talde bat. Iba galdikoak. Aba, talde bat zarete. Eta zer ere izaiak praktikatzen, dantza bat. Eta godalet dantza, egia. Egia. Mitiko. Dona de danza. Eta bakik egiten, bakika? Un bai. Bai, bai. Bo, erakutsiko daik? Ah! Ale, ale. Egiten zen denak egazita, xa bai, zira. Bai, bai, hasta bai, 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 eta jauzi egin ez? Bai. Zer da? Gaina? Eta hemen zorioneko afari taldea. Kaixo ez ez zemuz. Ondo, ondo, bezero asko gaur. Jende asko, bai. Eta zemuz, ondo portatzaia. Bai, zuzikun zaia. Ia, oier, zer da oierteko? Hemen doka hau xolomoa, baserriko, notatzea, baserriko bertako produktuak, xolomoa. Arezikoa. Eta, bai, eta letxuga edo, edo, urazza. Urazza. Eta horre patatak ere, lurtza garrak emingo aldea. Nik uste, bai, ez, nik uste bertako lurtza garrak. Bai, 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 bertako aizakoa, bai. Eta saltza. Eta saltza. Igual alboko herrikoa. Bai. Eta urustago, bai. Eta, aipatu behar da, letxuga orain gatzoz pinduko dugula. Ah, gatzoz pindu eta... Ja, faltzen, beraz gaurkoan. Zemu zafaria? Amarretik, ze emango zeniokete? Amar. Amar! Insuperablea. Letxuga. Gehiago ezin dugu eskatu. Bo, heben gira hilaran eta heben dugu txomine eta naia. Txomine, zer dugu hor begitazien? Hoia. Hoia, zutako? Gu azken egina baita ospatzuko eta... Eta hoia koloa importanta dike egitako? Bai, koloa maitena dik. Maitena? Bai. Ados. Eta... A ber, kolore... Bai. Zein da miren, zein da mikroa. Bueno, xe, a ber... Sari banaketa, ez da? Sari banaketa! Bueno, eta komia dut ez da. Zaria! A ver, zari bat denari! Bai! Baio! Bueno, dena falduta, oain, zer ez egertatza? Ba, galaziko da, laizte. Bai. Eta kamora kanpora, eta kanpoan, ba, hori. Eberto. Eta kanpianziko da, bere, antze, gozkuzuna. Aha. Bale, bako, ze? Bo, hori da, ez bizua orain bukatutzat emango dugu, bihar joango ziste. Azkenik, zen moz pasa duzue, amare guna hori? Abizu, abizu, Eta zure erste bantzea hartu zuzu, zer dara bizu, bizetik aurrera begira. Euskara, zalmukazua eta lagin bizitio hori. Eki. Zui, baina. Euskara eta...
bai, ni bai ta euskara eta lagunak bai, bai. Espainia, Espainia, laguna, que le guañe esa toalla, que está lindo, que puede ser niña. Bakoitza bere kontura, danokoen gintuna izan da euskal kultura, ipareki egota mende baldea. Hautsiz muga, euskaraz kutsabez, aukeraz. Asteradoa. Iarko amaiera ezartu agur bezala, luze dukiko baitu eventurak itzala, izutako aurrera era jarai bezala.